then I say go to the etchaitzat ninduten en artian basa pistia bihurtu ninduten. Pasaren urtean, lehen aldiz, omenaldi honetara agertu ziren Nafarroako gobernuko eta hura sostengatzen duten indar politikoko ordezkariak. Atsegin handiz hartu genituen. Izan ere, Mikel biktimatzat hartzeko eta haren familia erreparatzeko aurrera pauso garrantzitsua suposatu zuen. Zoritxarrez, egun hartetik ona ez da urrats gehiagorik eman. Bereziki, Euskal Herrian tortura erabili eta egon dela aitortzeari dagokionez. Horregatik, gaur ere, urte luzetan zehar egin izan dugun moduan, beharrezkoa egiten zaigu errepikatzea, Mikelena etzela kaso isolatua izan. 2016ko kultur hiriburuan dago, hain justu, Europako tortura zentrorik handiena. Aldi berean jotzen ari diren danborrada konpainien errekorra ondu den urtean, badirudi, inork ez diola erreparatu, eraikinak darion erio hotz ozenari. Tabakalerako keak, eragindako nigarretan irristatzen diren zentsura kasuetan, inork ez du gogoan, batzuen lanordutan sartzen zela tortura. Intxaurrondo, glamurraren hiriaren eta Michelin jatetxeen ifrentzua besterik ez baita. Ustela! Ustela.